Eguneko momentua, eguneko klika. Soketan nabaritzen da Petronorren kutsadura, Blakiz beltzako Ainoak badu bere abentura. El Vasco Argentinara bizitza aldatzea gura, Londresko klub trans batean dantza egiten gustura. Telmo Iruretaren filmak indarra eta freskura, Masia zahar batean bikotean arrangura. 1918 gau Arantza joan zen barrura, karpeta urdinetan da haude egia eta tortura.